Egun berriz, hizketan aste bezalakorik ez dago jendea eserita isiltzeko eta beraz, aste erabaki dugu. Orain solasaldiari ekingo diogu, lehen bakoitzak bere begiradaren lehen puntuak edo eman dizkigu eta 3 zatita manatuko dugu orain solasaldia. Lehen zatian, euren begirada hori garatzeko aukera emango diogu, nik egingo dizkieten galderaen bitartez, lehen egindako orden berberean. Bigarren zatien ja solasaldi irekiari ekingo diogu, nik puntua jarri eta behi bertsolaria bezala erantzun beharko dituzte puntu horiek, eta azken zatian zuen galderak erantzuteko tarte hartuko dugu, beraz berriz gogorazten dizuet hor badituzuela horretxoak, egin lasai, galdetu lasai, buruan duzuen hori, eta jende ibiliko da hor, gero, galdera horiek biltzen mahaira ekartzeko azken zati horretarako. Beraz, lehen hasitako orden berberean, Xabi Paiarekin hasiko naiz. Xabi Paiak orain arteko diskurtso ez hitz egin du. Euskararen aldeko diskurtso horietan, Xabi, ez dakit deno daukagun produktu berbera buruan. Hori lehen galdera. Nik ez esango nuke. Eta nolabait lehenengo zatian azaldu baldin badut zer saldu zenidaten, zer saldu ziguten, bai? Diskurtso horiekin, marketinga egin ona zein gaizki, zuek bazenekiten historiaren bukaeran behintzat nik euskara ikasi nuela. Eta gainera gustura, ez? Labur, nolabait, historia horren, novela horren bukaera kontatzeko, nik esango nuke nik euskara ikasteko edo euskara erosteko motivazio nagusia bertsolaritzan aurkitu nuela, deitu ezazue arnasgune, nahi baldin baduzue, deitu kokagune, leku geografiko, algortan bertso eskola existitu egiten delako, leku bat da, eta atetik sartu orduko euskaraz egiten da. Eta bertsotan egitearen esfortzuak eragiten zidan plazerra, euskaraz ikasteak eragiten zidan esfortzuaren baino handiagoa zen. Eta gainera aurkitu nuen pertsona eredugarri bat. Gogoratzen dut hau Inigo Fernandez de Ostolazari entzun nionean, berak surfarekin kontatzen zuen, da esaten zuen surfeko monitore oso eder bat, edguraldi zoragarria, sekulako latuak, ondartza beroa, eta, bueno, ez. Nirean Jon Lopategi zen. Ez du neoprenorik behar. Baina nik gizon ari gaur egun oraindik ere diodan maitasuna eta orduan izan nion miresmena, aski izan ziren olabaiteko atxikimendu hori sendotzeko, eta beraz nik esango nuke bertsolaritza Jon Lopategi eta Algortako bertsolari eskolari zor diedala motivazioa. Argi dago nik ikasi, eskolan ikasi nuela, ikastolan, unibertsitatean, Bizkaiera Labairuko Bizkai Euskara jarrai bide liburutik zuzenean, eta kalean, eta lagunen batekin, eta batez ere Andoni Egainak esan zidanetik, zuka egiten baldin banion eskinela lagunak izango. Eta orduan ikastea tokatu zen. Orduan, zer dugun buruan edo zer gertatzen da? Bale, nik neuk erosi nuen, baina nire ustez, marketing kanpaina hori guztiek ez daukate euskara bera buruan. Edo behintzat erosleek ez dute beti produktu bera erosten. Izan ere, esango nukelako gaur egun gutxienez, Euskal Herrian, eta nolabait laburbiltzeko 3 euskara mota daudela. Euskara eredu normatibizatzailea da bat, eta pista batzuk emateko esan dezadan Goenkale. Goitik beherakoa da, Euskaltzaindiak markatzen duen zuzentasun hori oinarri du, nolabait esango nuke hemen erabiltzen dugun hori dela, ez erabat, baina hori ala beharko luke behintzat. Unibertsala da ustez, denon eskura omen dago, hau da euskaltegietan ikasten dena, denon eskura dagoena, bateratzailea eta uniformizatzailea da, bai, badu arazo hori edo izan dezake arazo hori. Irakasten dugun euskara bateratu horrek, umeari eta aitonari edo amonari euskara bera ematen die. Eta hor arazo bat badaukagu eta badakizue. Eta adibidez, ez da eredu estandarra izan arren, ez da leku guztietan maitatua, denbora gutxi daramat iparraldean lanean, baina esango nuke iparraldean euskara batuak ez duela oso fama honik. Eta ez dagoela oso edatua. Zuen zenbait lekutan akaso ereala izango da, baina euskara bat da, eta itxia da neurri batean.
Euskara Batuaren kasuan etengabe esaten dugu, eta hori Euskara Batua da ala ez? Ambizio Euskara Batua da ala ez? Ala handin naia da, ala antustea, ala handin nahikeria, ala, bai? Beste Euskara mota bat, buruan euki duguna, nire ustez da, nik deitzen dudana, eredu normalizatzaile kualitatiboa, da euskalkiak, edo Euskara dialektala. Bai? Kalitateak zehazten dira, kalitate parametro batzuk zehazten zaizki Euskarari, tordean zure Euskara nirea baino bea da. Zuk etxean jaso duzu. Eta gainera dator aspalditik, eta hala da, eta badu kalitate hori, egia da, Euskara jatorrarekin lotzen den bali hori ez, behetik gorakoa da, ordea, hau kalean dago, existitu egiten da, eta berezkoa da, eta halakoa da, eta hortik, esango genuke, gora egin dezakela, badibidez, guazemankera, edo haupa etxe bestera, bai, irits daiteken eredu bat da. Heterogeneoa, aberasgarria, Euskararen hainbat estamentutan funtzionametzen duena eta irekia. Baina enuke esango unibertsala denik. Nire ustez, euskalkiak ez dira unibertsalak, ez daude denon eskura. Gaur egun nik aspaldi egin nuen kexa bat izan zen, Bizkaian bada bertso txapelketa bat, BBK bertso sariketa, eta sariketa horretan saria ematen zaio Bizkaiera onenari. Gure eskualdeak, Ipar Uribek edo Uribe Kostak, sariketa irabazi du hainbat alditan, 10 alditan edo euskalo, baina behin ere ez dugu irabazi Bizkaiera onenaren saria. Parte hartu ere ez dugulako parte hartzen. Bai, gure gazteek normalean ez dute bizkaieraz jakiten. Txapelketa horretan parte hartzen duten adinean behintzat. Bizkaierarako jauzia gerora egin beharreko pausu kontziente bat izaten da gure inguruan. Eta azken eredua, deituko nuke eta izena jartzea, eredu normalizatzaile kuantitatiboa. Kalitatea bada irizpide bat, kantitatea ere izan daiteke. Eta adostuko bagenu orain Euskara zein izan behar den Euskara bakar hori, demokrazia bidez egingo bagenu atzo zerbait egintzan bezala, seguruenik ergatiboa igual etzan beharrezkoa izango Euskaran. Bozkatuko bagenu Euskara, bataz besteko ponderazio bat egingo bagenu, gaur egun erabiltzen den Euskararena zer aterako litzateke. Guazen telesaila adibidez, edo anfitrioi berezia filma, hau da, ereduak ematearen. Euskara, ez dakit, erdal prosodiaduna, Euskara berria deitu zazuen nahi duen moduan, adibide bat emateko, ez dakit, Bilboko familia erdaldun bateko Euskaldun berri batek aparteko input gabe euki dezakeena. Bai? Eta enabil, hori oso garbi izan, enabil Euskara bat edo bestea gutxiesten. Saiatzen naiz deskribatzen nire ustez ze hiru errealitate dauden. Eta hiru errealitate horiek existitu egiten dira. Batzuk legalagoak izango dira, lizitoagoak, hobeak, jatorragoak, baina hor daude. Eta gainera nire ustez, hirurak neurri batean beharrezkoak dira, bestela eliratekelako sortuko. Torrente filma itzuli behar duenak ze Euskara erabiliko du. Nos hacemos unas pajillas, esateko. Bai? Bain zuzen ere, hor dago, orduan, nire ustez, erantzuna ezkoa da. Ez daukagu gauza bera buruan, eta adostu beharreko gauzak dira bi. Zeinen Euskara salduko dugu, zein izango da Euskara eredua, edota hirurak salduko ditugu, hirurak izango dira parte. Euskaldun batek beraz, Euskaldun izateko edo hiztun komunitateko kide izateko kontsideratu dezakegu hirurak ezagutu behar dituela. Baina horra nola iristen da. Euskalkiak non irakatsiko ditugu orduan. Eta hain definitua ez den eredu hori, nik neuk egiten dizuet galdera, nik ez baitakit erantzuna. Dakidan bakarra da, errealitatea hori dela. Eta pertsona batek Bilbon Euskara ikasten duenean, edo nik Algortan ikasi nuenean 14 urterekin, iparraldera joan nintzen topaketa batzuetara, eta ataundarrak esaten dut, ataundarrak zirelako kasu hortan, Baina ataundarren espezie berekoa oten nintzen zalantzan, izan nuen. Eraz ez. Aztertu duzu, atzera begirakoa, orain artekoa, errealitatearen argazki bat egin diguzu, baina gaur diskurtso berria. Hori da pixkat solasaldiaren abia puntua orduan hemendik aurrera. Euskaren aldeko diskurtsoaren ardatzak, zure ustez zein beharko lukete? Bale, saiatuko naiz, hauek labur azaltzen pista batzuk ematen egia da oso konplexua dela. Baina ni saiatuko naiz orain arte entzun ez dena esaten. Bai, nik uste dut badaudela gutxieneko batzuk denok adostuko ditugunak.
hemen aipatu izan direnak, hizkuntza ekologiari dagokionez, erantzukizunari dagokionez, eta nik uste dut hor, nolabait gizartearen adostasun handia sumatuko dugula, akaso esplizitatu egin behar dira, baina ni neu horren naiz hartuko. Nik erraz esango izkizuen, nire ustez, euskararen hurrengo diskurtsoak esan behar du euskara erraza dela. Benetan esaten dizuet, baina erabat konbentzitua nago. Hizkuntzen zailtasunari buruz, norbaitek ematen baldin badit, salpen zientifiko bat, eskertuko diot. Nik erantzungo diodana da zaila, hizkuntza bat zaila dela, zuk aurretik dakizkizun hizkuntzekin konparatuta. Bai? Baina nik ez dut ulertzen, esaten dizut, gainera nik ala saltzen dudalako Ingalaterran, euskarak ez du generorik. Eta hori zaila omen da, ingeles batentzat gaztelania ikasteko. Toki adjektiboak, nola da Jerusalemgo gentilizioa gaztelaniaz? Jerosolimitano. Euskaraz, Jerusalem darra. Takitxo. Aditz forma irregularrak, lehenago aipatu dizkizuet gaztelaniaz, baina gu tematuta gaude gurea zaila dela. Eta inbeste iraun badu ez da izango logika bat baduelako eta inzaila ez delako. Benetan esaten dut, diskurtsoan hori saldu beharra daukagula, esan beharra dago gure hizkuntza ez dela zaila. Fama hori jarri diogulako. Nire ustez, euskara ez zuzena, ez da onargarria. Euskara txarrena egiten ez dena eta horiek hasierako mailarako ondo egon daitezke, baina ez euskaldun oso izendatzeko norbait, bai? Doktoretza bat egin dezaken norbaitek, jakin behar du nola idazten den, ez dakize hitz, edo eta euskara egoki bat erabili behar du, ez? Baina hortik aurrera ez dut segituko, denak ados egongo gara, bikaintasuna hizkuntzan ere bai. Eta orduan ez du balio, kanpainan, euskaraz irakurtzen badu testua, ez dezala irakurri. Ez bada euskara, ez badu komunikatuko, ez. Muga, nire ustez gorago jarri behar dugu. Euskara hizkuntza bat, baina, euskara, beste datu bat, euskara hizkuntza bat gehiago da. Nik hori bai oso garbi daukat, eta amari galdetu nionean, ama, ¿y tú por qué quisiste que nosotros aprendiésemos euskera? Eta santzidan. Mira, pues yo no pude aprender en mi época, pero yo creo que los idiomas son como abrigos. Si tú tienes uno, vas con ese abrigo todos los días a la calle. Y a veces hace frío y a veces hace calor, y a veces no es el más adecuado y otras sudas, pero si tienes dos abrigos, pues como que mejor. Y si tienes tres, pues ya escogerás según la situación cuál quieres ponerte. Bai? Eta hizkuntzak ere badira bizikletak bezala. Nik alaxe egingo nuke. Horretan erabat ados nago Belenik esaten duenarekin. Nik planteatuko nioke gaur egungo gazte bati hizkuntzak bizikletak direla edo ibilgailuak. Eta behar dituzu hor dauzkazunak. Eta horiekin ibiliko zara. Euskara beharrezkoa da. Euskal Herrian beharrezkoa da. Ez da hautagai bat. Ez da hautatu daiteken zerbait. Zergatik, espainolek normalean espainola saltzeko erabiltzen dute hiztun kopurua. Si usted aprende español, podrá hablar con 400 millones de habitantes en todo el mundo. No me va a dar la vida, tranquilo. Baina, guk gauza bera egin behar dugu, neurri batean, esan behar dugu, Euskal Herrian bizi nahi duen horrek, 100% bizi nahi baldin badu, euskaraz ere jakin behar du. Eta nork ez du bizi nahi gaur egun 100%. Albaldin bada 110 ere saiatzen gara. Baina euskara beharrezkoa da. Saldu diezaiegun, bai, zu gaztelania baino ez dakizu, baina horrondoan hitzaldi bat dago, edo bertsosaio bat dago, edo zinema ez dakiz zer dago, eta hori euskaraz da. Subsidiaritate printzipioari helduta. Bai? Eta euskara kodea eta edukia dela esan behar dugu, nire ustez bat etorri behar da kontzientziarekin eta kulturarekin. Ezinbestean, nire ustez ez ditugu soilik hiztunak behar ditugu kulturgileak eta kontsumitzaileak. Behar ditugu euskara sustatuko dutenak, erabiliko dutenak eta kontsumituko dutenak, baina kultura moduan eta lan moduan. Eta azkenik, nire ustez, euskalkia ez ezik, lehenago esaten nuen euskaldun oso izateko, batu ere erabiltzen jakin behar da. Jende asko ezagutzen dut, euskalkiarekin aski dela uste duena, eta izan daiteke, baina txikito dela kalzadak, badaki gaztelania ondo hitz egiten.
eta enuen maltzur izan nahi konparaketa horretan. Baina esan nahi dudana da euskalkia oso ondo dago, gauza zoragarri bada eta izan behar du izugarrizko privilegioa hori etxetik hartzeak, nik neuk ez dakit zer den hori, baina komunitatearek begira nire ustez, esan behar duguna da euskaldun izateko balio integratzaile bat izan behar duela hizkuntzak eta horretan jardun behar dugula. Erraza hizkuntza bat gehiago, Euskal Herrian bizitzeko beharrezkoa, zertzela batzuk eman dizkiguzu, baina diskurso horrek nola eragin dezake gaur egun da hemen ikusten den kezka nagusi hori, ezagutza eta erabileraren artean dagoen jauzi hori txikitzeko. Baize, nire ustez hor gertatzen dena da, nik esan dizuen, nik marketing estrategia zein erabiliko nuken, baina beste bat da zer erosiko nuken orain berriz. Ni orain jaioko banintz berriz, 30 urte etzi, baina imaginatu berriz jaiotzen naizela, eta orduan ze euskara klase erosi nahi dut. Bueno, dagoen euskaratik gauza asko hartuko nituzke, baina aipatuko, lehenik eta behin jakina saldu diguten hori, marketingean aipatu ditudanak. Nik nahi dut euskara erraz bat, ez bakarrik ala saldu digutelako, ez bada erraza izan dadin, bai? Bada neurri bat nire ustez hizkuntzak berez daukana, beharrezkoa dena, kontzientzia duna, bai? Baina nolabait erosleak izaten du saltzaileak ez daukan ikuspegi bat, eta nire ustez oraindik falta zaigu, eta ideia ez da nirea, nik nagusiki Joserra Gartziari entzun izan diot, euskara adierazkorra behar dugu. Bai, berriro ere, balio diguna, lehenako esan dizuet, euskaraz bizi, euskaraz gozatu, nola da hori? Behar dugu euskararen kamasutra. Bai? Jakiteko honela gozatzeko, hau erabili behar dut, postura hau, hizketa hau, hitzmolde hauek, esamolde hauek, bai? Eta hori ez daukagu. Badakizu hemen enabile zer berriri kontatzen, baina oraindik dena egiteko dago, eta ematen du erantzun nazionalik ez dagoela kasu honetan. Tokian tokikoak izango dira, eta zuek sustatu beharko dituzue. Batzuen kasuan arazo bat egongo da, nik ez daukat adinik ez itxurarik lehendakari izateko. Eta zuek, agian ez daukazue ez adinik ez itxurarik zuen ikasleen euskara gaztea, modernoa, berria sustatzeko. Bilatu beharko duzue. Garbi esaten dizuet, gauzak diren moduan. Nien naiz gai Guasamankeko gidoilari izateko, baina eskatzen badidate gidoi bat egiteko, lortu beharko dut modua, horretarako kapaz dena ekartzeko, eta orduan herriarekiko lotura zuen kasuan beharrezkoa izango da. Hizkuntza ekologiatik beraz, hortik tiraka nire ustez behar duguna ere da euskara jasangarria. Ez hizkuntzaren jasangarritasuna, ez bada euskara jasangarria. Bai? Epe luzera iraungo duena, nolabaiteko sinpletasuna, erraztasuna, Xabier Ramurizak bigarren liburu argitaratu du Euskara Batuaren birjaiotza proposatuz. Nire ustez, horrelako eztabaidak planteatzen baldin baditugu, bada, nik ez dakit zenbat arrazoi izango duen eta egiala gezurra den, baina argi dagoena da arazo bat dagoela. Eta euskarak jasangarria izan behar du. Erabilera plazerduna, eta hau ez da nire ideia Fermin Etxegoienena baizik. Eta esaten dizuet horrela, haien gana jo dezazuen euskararen estetika aipatzen du berak. Euskarak izan behar du plazer bat hitz egiteko, ez behar bat nik gustura jardun behar dut euskaraz, eta balio behar didanerako, baina, eta azken ideia, irudioneko hizkuntza bat izan behar du. Eta hau berriro ere, honekin itzultzen naiz marketingera erabat. Baina hau asko esaten nuen nik iaz Birminghamen euskara irakasten nuen, eta euskarari nik publizitatea egin banion, Atletikek Manchesterren jokatzea are handiago egin zion. Ze Manchesterrek euskaraz jarri zituen bere kartel guztiak. Eta hori da irudi ona ematea hizkuntza bati. Eta bai hiztunak eta ulertuko didazue, bakoitzak jakingo du tokian zein den hizkuntzak izan behar duen irudia. Baina izan behar du erakargarria. Eta hori horrela baldin bada, nik uste dut horrela bai ezagutza eta erabilera ez direla hainbeste urrunduko. Eskerrik asko, Xabi, gustura gara zuri entzuten, baina aurrera jarraitu behar dugu. Belenia aipamen bat baino gehiago egin dio, Xabik, nunbai gustatu zaio. Zuk esan dagoa ere. Hizkuntza ekologiaren diskurtsoa, eskolan txertatu beharraz. Aritu zara, joan gaitezen praktikara.
Nola egiten da hori? Nola plazaratu behar da hori eskola? Nola plazaratu behar dute gaur hemen daudenak? Bueno, erronka oso handia planteatzen diazu. Bueno, nik bi aldetatik helduko nioke gaiari. Alde batetik, eskola komunitate barnean duen funtzioarekin lotuta. Eta hori, hizkuntzak komunitatearen barnean duen funtzioarekin lotuta. Hizkuntza ekologiak baldin badu zerbait garrantzizkoa da hizkuntzak aztertu eta proposamenak egiten dituela bere ingurunean hartuta. Beraz, alde batetik, eta badaude esperientzia, nik esan nuke pilotoak edo, bueno, esperientzia sakonak badaude horrelakoak, gaia hartu eta alderdi desberdinak hizkuntzaren ekosistema horren alderdi guztiak nolabait aztertu eta eskolak zer egin izan dezaken horretan badaude esperientziak eta aitzindariak izan daitezkenak. Hori alde batetik. Bestetik, nik egin nuke akaso, repaso oso azkar bat, lehenengo partean egindako idea nagusi batzuen inguruan, ez? Akaso. Alde batetik, eskolan bertan dauden hizkuntza desberdinen arteko hizkuntza aniztasun horren kudeaketa berri baten inguruko hausnarketa bat proposatu daiteke, izan ere hizkuntza aniztasunak berez ez, gure presentzia edo ausentzia horretan hizkuntza jerarkizatu egiten ditu. Eta horren aurreko hausnarketa bat egin beharko litzateke eskolan bestaldetik. Hori aniztasunaren inguruan, berdintasunaren printzipioaren inguruan. Usten dut oso garrantzia handia duela berriro esatea erabat zabaldu beharreko zera dela, idea dela, berdintasunaren printzipioa ez dela dena berdin tratatu behar dela, eta horrekin batera... Bai, gutxugora dioztu askatasuna ez dela hizkuntza bat edo bestea ikasi ahal izatea, desberdin diren hizkuntzak ezin direla berdin tratatu. Hori da, nik uste printzipio honek, bueno, ez da bai da gai izan daiteke gai hau, baina nik uste badala garaia honi heltzekoa. Diskurtso datu samarra dago, edo, bueno, bintzat ezagutzen da, askatasunez aukeratu behar dela hizkuntza bat ikasi, ez ikasi, erabili, ez erabili, esparru guztietan. Hori horrela izango litzateke, akaso, baldin eta hizkuntza guztiek edo eskuartean edo mahai gainean ditugun hizkuntza horiek aukera berdinak izango balituzke. Baina ez da horrela. Eta orduan, ez da zilegi planteatzea hizkuntza askatasuna maila pertsonaletik aukera desberdintasunak edo egoera desberdinetan baldin badaude. Hori, eskolak barneratu beharko luke, iruditzen zait, asko sendotzen duelako, gure kasuan, euskararen normalizazioaren alde lan egiten duenean, eta hor implikatu nahi duenean, euskal hiztuna ez den komunitateen parte handi hori, ez? Iñakik aipatzen zuen komunitate zentzu horretan. Hizkuntza ekologiak balio izango baldin badu, izango da, baldin eta mobilizatzen baldin badu, paiak esaten duen etxetik euskalduna ez den komunitate hori ere. Akaso ez genuke beharrik ere izango, baina hori eskolak oso ondo egin dezake, berdintasunaren aldetik. Eta zer esanik ez, kudeaketa, hizkuntzen kudeaketa horretan, nik berriro diot. Galdera ingo izun zuzenean horren inguruan, nazioarteko hizkuntza estatusa errebisatu beharraz, aritu zara. Hizkuntza aniztasuna gaur egun eskoletan dagoena, alde batetik, eta joera nagusi bat badago, eta erakusten dute datuek, gurasoek kezka handia dute, gehien bat, inglesarekin, euskararekin bainoago momentu honetan. Bai, bueno, hau beste gai eztabaidarako eta polemikoa izan daiteken gaia bada. Hizkuntza ekologiaren ikuspegitik titularra. Galga jarri behartzaio hizkuntza nagusien gehiegizko erabilerari.
horri muga jarri behar zaio. Hizkuntza nagusiek daramaten joera zabaltzea mundu mailan, mundu mailatik hasita, zabaltzeko joera hori ez da berezkoa, baizik eta zuzendu da dagoen zerbait. Inglesaren gaur egungo estatusak gizartean, eta zer esanik ez eskolan, eta eskolak gizartean duelako, eta alderantziz, ez da berez sortu den zerbait baizik, eta oso zuzendua dagoen zerbait da. Momentu honetan, nik uste ezin dela zalantzan jarri nazioarteko hizkuntza bat behar dela. Nik uste, hizkuntzekologiaren aztertzen nahi garenon artean ere ez duela inork esango beharrezkoa ez denik mundu mailako komunikazio hizkuntza bat, lingua franca bat deitzen diogun hori. Baina, bai kolokan jartzen da hizkuntza horrek hartzen duen balio simboliko, kultural eta abar hori guztia. Hau da, egia baldin bada beharrezkoa dela, eta inok ez du hori zalantzan jartzen eta gizarteak demandatzen du, egin dezagun hizkuntzaren transmisio simboliko ez dena, edo komunikazioan, maila komunikatiboan baliagarria izango dena, baina saia gaitezen gutxinez zalantzan jartzen hizkuntza horrek duen balio simboliko, liluratzaile, estatu batuetako kultura hori horren transmititzaile horren zalantzan jartzen, hori alde batetik. Honetaz asko hitz egin dezakegu, eta badakit gai sensiblea dela, eta diru asko jartzen dela hortan, ahalegin handia jartzen dela, baina gutxinez eskolak hori zehatu behar du. Horrekin batera, iruditzen zait, oso importantea dela beste hizkuntzen presentziaren birplanteamentu bat. Bai gaztelaniak ze presentzia izan behar duen, batez ere kontuan hartuta gure ikasle berriek, Xabi Paiak aipatzen duen bide horretatik oso ezaugarri desberdinak daudela, aniztasun izugarri handia dagoela, hizkuntza berrien, etorri berrien presentzia nola ziurtatu behar den, eta baita ere ikusten dut, ez dakit zuei zein preso ematen dizuen, baina zergaitik dain zaila testu bat hartu, gaztelania denok egiten duen honetan, zergaitik dain zaila frantseseko testu bat, zergaitik katalan testu bat, italierako testu bat, nik uste oso esfortzu txikiarekin iruditzen zait, komunikazio maila gutxiengo bat lortuko genuke 4-5 hizkuntzatan, beste leku batzuetan baino askoz ere errazago. Eta hortik aurrea, norberak erabakiko du sakontza gehiago frantsesean, katalanean, edo inglesean, edo ni nahi baldin badet, inglesek Shakespeare irakurri nahi baldin badet. Baina komunikazio mailan 4-5 hizkuntza manejatzeko eta ahalegin handiegirik gabe nik uste posible dela, maila baten. Eta horrek hizkuntzen jerarkizazio horretan ezer esan handia du. Horreino. Bueltatu nahi nuke gauza hizkuntzekologiaren beste bi ideia lehen aipatu ez ditutenak ekartzea, aparte. Eta da, ekologiatik ekartzen deun ideia, bi. Bat, praktika ekologikoarena, iruditzen zait, zabaldu dezagun, praktika ekologikoak egiten ditugun bezala begira, leheno jardun dugu esaten, orain ez dizkigute ipintzen botilak, plastikozko botilak, dela 5 urte inorit zitzaion okurrituko horrelako txar bat epintzea. Hau praktika ekologikoa da, eta hau erakusten da eskolan. Hau bezala, ez gaitezen sartu beste gaita, baina oso zabalduta dagoen kontzeptu bat da praktika ekologikoarena. Hizkuntza arloan ere bai. Paradigma horren aldaketaren baitan, planteatu daitezke praktika ekologikoak. Nun, begira zein da aztertu zein da zure ibilbide, hizkuntzen ibilbidea. Zuk, Xabi Paiaren kasuan, modu batekoa da, nire abestekoa eta barat. Aztertu ezagun, bakoitzaren ibilbide, hizkuntz ibilbidea, eta seguru asko emango digute pista desente horren inguruan. Eta azkenik, aniztasunaren inguruan asko gustatu zait egiten den aniztasunaren aldarria.
Baina aniztasuna, ez bakarrik hizkuntza aniztasunaen baizik eta gure eskolan, gure herrian dagoen egoera anitzaren aldarria. Egoera anitzaren aldarria, baina horrez gain, nik erantziko nioke motivazio anitzaren aldarria ere egin beharra daukagu. Funtseskoa da aipatzea euskera, kultura eta bar, baina motivazio oso desberdinak egon daitezke. Eta Jon Sarasuak aipatzen du, baina ez dugu ahaztu behar motivazio pragmatikoa ere. Eta ez da demonizatu behar. Ez da demonizatu behar, nire ustez. Oso garrantzia handia du, Sarasuak aipatzen du fluxu hori, liluraena, baita, hizkuntza ekologiatik nik erreskatatuko nuke txikia izatearen balioa, uniformitasunaren aurrean, norbanakoaren aitortza, ez zaigu gustatzen dena urdin izatea, derrepente nahi dut, ez dakit, berde bat ikustea, hor badaude motivazio desberdinak. Baina, berriro diot, ez dezagun demonizatu ere beste batzuk, adibez, motivazio pragmatikoaren indarra. Orduan, motivazioaren aldetik ere, kontuz ez gaude denak leku berean eta anitza da, eta denok aterako dugu euskara bestela zaila izango da, ez? Motivazio guztiak behar izango dira. Hortxe ideia batzuk, pentsatzen dut, bakarren bati astinduko ziola barrenean zerbait, Belenek esan dituenak, geroago eztabaidarako bide emango dute. Iñaki Markokik gizarte erantzukizunaz hitz egin digu, gizarte erantzukizunaren garrantziaz, baina pausu bat emateko gelditu gara Iñaki, gizarte erantzukizuna bai, baina nola eskolan? Nola txertatzen dugu eskolako diskurtsoan? Bai. Posible balin bada berriz zera piztea. Horri erantzun aurretik, beste gauzatxo bat aipatu nahiko nuke. Diskurso sozialaz hitz egiten ari garenean, hitz egiten ari gara nolabait komunak ditugun esal molde, pentsamendu, talakoak, ez? Eta ohikoak bihurtzen direnak. Momentu batean, garai batean, toki batean. Zuk esan duzu, ezagutza eta erabilaren artean dagoen jauzia. Hori momentu honetan da gure euskararen diskurso sozialean oso txertatuta dagoen ikusmolde bat. Agertzen da prentsan. Agertzen da nolabait diskurso ardura politiko, tekniko eta bar dituztenen personen artean. Neurketak egiten direnean, emaitzak azaltzen direnean eta agertzen da. Zergatik? Egia da? Edo zeren arabera da egia? Zer zerekin erkatuz, esan dezakegu hori horrela da. Zer zerekin erkatuz, esan dezakegu, euskararen ezagutza eta euskararen erabileren artean jauzi handia dago. Eta hori lege bihurtu. Eta kontuz, hori lege bihurtzen dugunean, ari gara bat, diskurso negatibo bat zabaltzen, eta bi, diskurso kulpabilizatzailea. Eta hiru, gainera oso errez manipulatu daitekena. Beraiek ere ez dute egiten. Beraz, oso adibide polita, eta gaina eskertzen dizut, oso adibide polita, nola momentu batean diskurso sozial bat garatzen den, ez dakigu oso ongi zergatik eta nola. Eta nola, beharko genuke, behintzat hori bezala, egon ditezke beste hainbat gauza atatzen nahi direnak, beharko genituzkenak heldu, momentu batean, heldu, eta ondo aztertu, hau horrela da? Horrela balin bada, horrela esan dezakegu? Horrela esan dezakegu edozein tokitan? Berdin da egiten ari garenean, azterketa, esan dezagun tekniko bat, teknikoen artean, datu estatistiko batzuen analisi bat egiten ari garenean, edo egiten ari garenean nolabait gizarteari begira, edo guraso batzuei begira, edo gazteei begira, edo ez dakit nori begira.
Orduan, heldu beharko genioke, aztertu beharko litzateke, hau bezala beste hainbat egon daitezke, Eta horren inguruan, agian, buelta pare bat eman, eta pentsatu zer dan komeni zaiguna, eta pentsatu hori gero nola zabaldu dezakegu. Gezurrik esan gabe. Nik alabai beti esaten diet. Nik gezurrik ez dizuet esaten. Agian, dandanare ez dizuet esaten. Bien, hori marketinean ere sartzen da. Zer egin daiteke galderari eutxiz, pixka bat galderari eutxiz. Zer egin daiteken? Bueno, egin daiteken eta hau hartzazue proposamen bezala. Punto, proposamen batzuk eta gaina oso alilkatuak eta oso, bueno, zerak, ez? Nik gauza bat bintzat oso garbi daukat. Eta da, eskolak gaur egungo gizarte lehen esan duguna globalizatu, komplexuan eta bar, eskolak egin dezakena mugatua da, oso. Iaia esaken dezaken gutxi egin dezake. Kenduko dut gutxi, mugatua da. Hortaz kontziente izan behar dugu. Nodo txiki bada eskola, beste sare handi baten barruan. Baina bai egin dezake, eta gainera egin dezakenak nire ustez balio kualitatiboa dauka, eta balio kualitatiboa handia. Eta zentzu horretan erreferentziala bihurtzeko aukera handia du, eta zentzu horretan oso garrantzitsua da. Lau bat gauzatxo, ez dakit oso konkretuak ere ez direnak agian, baina bat, hizkuntzaren balio ekologikoaren ideia landu eta sozializatu. Diskurso horiek, praktika horiek. Eta, esate baterako, berziklatzea, urak eta zean, berziklatzearen inguruko diskursoa eskolan lantzen da. Modu batea, bestera, ikasgaietan, ez ikasgaietan, tutoretza, besteak, zanait hori lantzen da. Eta gaur egun, gizartean, berziklatzearen aldeko diskurso soziala dago. Gero diskutituko dugu, behar dan, zaborra jasotzerakoan atezatekoa, bosgarren konten... Bale. Gaur ez da eguna, hortaz. Ez da eguna. Bale, baina berziklatzearen inguruko diskurso soziala egon badago. Dano gaude horren alde. Eta inor ez da ausartzen kontrakoa esatera. Hori ala da. Batzuk oso aktiboa dira. Beste batzuk agian ez gara inaktiboak. Baina oso garbi daukagu. Bale? Orduan, balio ekologiko horren ideia landu, sozializatu eta hori lotu erantzunkizun komunitarioaren ideiarekin. Eta hau lotu bizitzarekin, ez hizkuntzarekin, bizitzarekin lotuz. Hizkuntza da elementua, bale? Izan daiteken bezala papera edo kristala edo ez dakiz zer, baina bizitzarekin lotu. Gu bizi dugun ingurune, gu bizi dugun bizitza, gu bizi dugun komunitate, gu nahi dugun etorkizunarekin lotuta. Bestea, diskurso horren balio etikoak eskolan esplizituko, gaizki idatzita dago, esplizituki bereganatu. Alegia, baldima dago nolabait diskurso bat eskolan horretan sozializatuko dana, eskola berak ere esplizituki hori bereganatzea. Eta, lidergo praktika aurreratuarekin, agian batek esango dit, nun sartzen ari haizi, bale, itziten dudan tokitik eta egiten dudan proposamen gisa. Baina lidergo praktika aurreratua ez pasiboa, irutzen zait gaur egun eskolak nolabaiteko joera pasiboa daukala, eskola orokorrean esaten nahi naiz, ez pertsona bakoitza, bideratu daiteken tokitan edo modutan edo praktiketan bideratu. Subsidiaritatea aipatu da, bale? Funtzio esklusiboen printzipioa ere hor dago, eman hizkuntza bati funtzio esklusibo batzuk. Zergatik jaso behar ditut nik eskolako paper guztiak bi hizkuntzetan? Zein legeari egingo lioke aurka nik paperak eskolako komunikazioak eta bestelakoak guraso bezala euskeraz jasoko banitu. Zentzu horretan, eskolak hartuko balu aurrera pauso bat eginez, eskolak hartuko balu, eta funtzio esklusibo batzuk, subsidiaritatearen bidetik, planteatuko balu. Eskola honek euskeraz funtzionatuko du, eta gero, bermatuko du bere komunikazioa guraso guztiekin. Ikasleen agendan diskursoien inguruko hausnarketa sozializatu, kurrikulunaz aparte nik uste, ez dakit dan zuek, dan nik desde luego ez, garbi dago,
dan bersolaia, edo dan beste gazte, edo ez dakiz zein, baina horren inguruko, ez? Bueno, ez da bai da, hausnarketak eta bar. Eta beste harriko eragilekin diskursoaren edapenerako eskolak, beha bakarrik ezin ditu gauza asko egin. Herrian badaude beste eragile batzuk, eskolak parte hartzen du beste eragilekin, hainbat zeetan. Hor, diskursoaren edapenerako rol aktiboa jokatu. Hor, eta lusatzen bale? Labur, mesedez. Labur, bale. Nik aipatu nahiko nuke gauzatxo bat, eta da, irutzen zait, eskolak da bakoitza mundu bat toki batean bizit da. Eta inguruneak oso desberdina dira, errealitateak oso desberdina dira. Baina guzti honetan rol beresia irutzen zait jokatu beharko luketela ingurune euskaldunetan arnasgune gisa definitzen hasi diren ingurune horietan bizi diren eskolak. Uste, rol beresia jokatzen dutela. Rol beresi bat nola bait, eta uste horre eginkizuna izango luketela arnasgune horiek, euskaldun diren herrialde zonalde horietako arnasgune horietan, arnasgune bezala, arnasgune sistema hori, ingurune hori, ahalmentzen, enpoderatzen laguntzea. Kontzientzia landuz, kompetentzia landuz, potentzia landuz. Esaten dudanean gainera kompetentzia eta potentzia ez da hizkuntz kompetentzia, ez da hizkuntz potentzia. Da, herri hortako pertsonen, neskamutilen, gazteen, herritarren, eta gizarte bezala, ahalik eta kompetentena izatea. Gero mundura aterako dira. Eta ibiliko dira munduan. Gure paia bezala. Eta potentzia. Energia. Vale. Eta, bueno, segi bestela luzatu ingonez. Bai. Bai. Azken galdera bat eta labur erantzuteko. Hizkuntza aniztasunaz asko hitz egin da gaur. Hor euskerak zentralitatea irabaztea eta indartzea aipatu da, eta aipatu dituzu hor egin ditezken hainbat kontu, subsidiaritatea printzipioa, funtzio esklusiboak aldarrikatzea. Eskolak nola zentralitate hori irabazi? Hizkuntzak behar dira. Baina oinarrian ikusten dut idei bat egon behar dula, eta da pixkat aurretik esandako guztiekin lotuta, euskara bizitzeko beste hizkuntzak munduan ibiltzeko. Esaldi polita hori? Bueno, balio badu. Beraz, hemen, uste aipatu da labaitaren, ez dakit, mailan aipatu da, hemen, gaur, guk, komunitate honetan, euskara bizitzeko, bertan. Kanpoti datorrena, honi datorriko da, eta hemen, zan dezala, hemen egoteko, bizitzeko, integratzeko, izateko, garatzeko, etorkizuneako, hizkuntza, euskara. Tresna, euskara. Munduan ibiltzeko, gero beharko ditugu beste batzuk. Eta hortan, gainera oso ondo jantziak eta trebatuak izan behar dugu. Dudik ez. Inglesa, bai, munduan ibiltzeko. Ez dakit, ez luzatzeko, pues igual. Eskerrik asko Iñaki. Hizkuntzaren zentralitateaz, aritu gara, oraintxe Iñakirekin, eta zuk Jone, hiztunaren zentralitatea aipatu duzu gaur, hiztuna erdigunean. Zer planteamendu berri ekar dezake horrek, Jone? Bueno, nik aldarrikatzen dute hiztunen protagonismoa, eta noski, ematen dio, por supuesto, hizkuntzari baita ere protagonismoa, baina iruditzen zait, lehen aipatu dudan bezala agian, orain arte hori da nagusitu dan neurri batean diskursoa, ez? Edo hortan jarri dugu bereziki begirada, eta nik uste gutxiagotan hiztunengan. Orduan zergatikan edo, bueno, zergatikan da garrantzitsua niretzako, igual bi arrazoi nagusi daude. Alde batetik, bueno, ni kokatzen den nire burua gizarte antropologian, eta niri lagundu dit, pixka bat, hizkuntza antropologiaren inguruan hainbat tokitan garatutako planteamiento teorikoak, harinez gehien bat teoriei buruz, baina bueno, niretzako lagungarriak izan dira planteamiento horiek, ez? Nolabait laguntzen dutenak irudikatzen hizkuntza baliabide bezala, da kulturak ematen digun baliabidea, baliabide sortzailea, hori niretzako interesgarria da aipatzea, baliabide bat sortzeko,
baliabide kultural bat gauzak sortzeko, gauzak egiteko, nolabait. Orduan, niretzako hori interesgarria da, igual apurtzen dolako neurri batean, hemen azken hamarkadatan ondan joera, dala gehiago lotzea hizkuntza eta identidadea, eta pixka bat hortikan sortutako diskurso edo irudi gehiago ideologikoagoak daudenak ere, baina horietaz aparte, niretzako importantea esan da momentu batean deskubritzea badira beste moduak begiratzeko edo aztertzeko hizkuntza. Orduan zentzu horretan horrela interpretatzen dugu, horrela ulertzen baldin badugu hizkuntza, tresna kultural bezala, sortzeko tresna bezala, erreparatu behar dugu derrigorrez hiztunengan. Hau da, eta ikusi hiztun horiek zer egiten dute hizkuntzarekin. Ni behin azken boladan, eskatu didatenean gehien bat igual hitz egitea hizkuntza eta gazteen inguruko harremanetaz, eta pixkat hortaz, beti komentatu izan dut, ez dakita igual da nire arazoa eta da pertsonala, baina nik uste nahiko gutxi dakigula gaztek zer egiten duten hizkuntzarekin. Oso gutxi dakigu, eta igual lehen aipatu da, ez? Esaten danean jauzi hori, Iñakik aipatu den jauzia, ezagutzen dutela, baina gero ez dutela erabiltzen, ni ere kezka sortzen zaizen, nik ez dakit, benetan ez dakigu zer egiten duten, edo egiten duten, ez duten egiten, zan dut pixkat zuk esaten zuna, ez? Iñaki erabilera, baina nola ulertzen dugun erabilera, ez dakit. Orduan hori da, pixkat hiztunengan erreparatuta alde batetik hori. Nik uste dut ematen digu aukera beste gauza batzutaz hausnartzen hasteko. Eta beste elementu interesgarri bat nik uste dut jartzen dugunean begira da, hiztunengan da aniztasuna, aipatu da. Hiztunengan fokalizatzen badugu derrigorrez topo egingo dugu aniztasunarekin, derrigorrez. Zen hortikan iritsiko zaizkigu hiztunari loturiko hainbat eta hainbat ezaugarri. Eta nik uste behartzen gaitu erreparatzea aniztasunetan. Horregatik ere, zen hiztunak zerbait baldin bagara da anitzak. Baditugu noski elementu eta ezaugarri amankomun asko, batez ere hemen jaio garelako edo hasi egin garelako hemen, baina gero pertsona bakoitza da mundu bat, ez? Eta orduan, nik uste dut ematen digula bidea ere aniztasunaz arduratzeko. Mikrofonik gabe egote honek, pixkat, urduritzen hau. Transmisioaren kontzeptua gainditu beharraz ere aritu zara, goiti bera ulertu izan den kontzeptu hori gainditu beharraz. Gainditu zerren ordez, zer ordezkatuko luke ordea ideia hori? Orain dela gutxi, orain dela hilabete batzuk izan zen mintegi bat justu gai honen inguruan, transmisioaren konzeptuaren inguruan, eta hor aritu ginen. Eta egia zen ez dago, nik uste momentu honetan ez daukagu konzeptu bat, hola esateko, bizkat izan daitekena bestea ordezkatzeko. Paula Casares lehen aipatu dut antropologoa hortaz ari da, bera esaten du, bera oso ondo azaltzen du, gainera nik uste dut, bera esaten du, igual beste konzeptu bat izan daiteke gizarteratzea, sozializazioa. Nik uste dut gutxienez mintegi hortan aterasan ideia da, igual birpentsatu behar dugu konzeptua, edo besterik gabe geratu, eta hori buelta batzuk eman. Orain arte erabili dugun modu batean, igual ez da konzeptua ordezkatu, baina bai berdefinitu. Zenbait gaztek sentituko dute hizkuntza hori berea dutela, eta orduan hizkuntza horretan aritzeko motiboak badituztela. Askorentzako arrazoi bat izan daiteke, agian ez guztientzako. Haien ibilbide personalaren arabera. Beste batzuk, agian, inkluso, sentitu dezake, Iñakik, zailago izango da, baina Iñakik aipatu duen gizarte erantzunkizun bat. Izan daiteke beste ari bat. Nik uste, momentu honetan, gazteek eduki dezaketen arrazoirik importanteena izan direkela integratiboa. Iñasi Bilak esan zuen bezala, duela urte asko,
hizkuntza bat ikasteko edo erabiltzeko arrazoirik importantena izan daiteke hizkuntza ematen diren harreman saretan eta jardueretan parte hartzeko nahia. Orduan hor daukagu erronka, eta da, Belenek apuntatzen zuen aldetik, zer egin, nola egin gazteentzako erakargarrik izan daitezken sare horiek euskalduntzen joateko, eta gazteek beraiek, beraien sareak sortzen dutenean euskararen aldeko autua egin dezaten, eta haien gazte sare propioa, haien talde hori, nolabait, hizkuntza integraziorako hizkuntza esparru izan dadin. Aurrera jarraituko dugu, dena behete, ez du bai, Xabi? Nik Iñaki Markori galdera ingo nioke, hain zuzen ere, gizarte erantzukizunari buruz, iruditzen zaidalako, ulertzen dut printzipio oso ondo, aspaldi entzun nuen, goratzen dut espainol bati entzun niola gainera, bera oso portzik zegoela euskara espainolen ondare izateaz. Eta, ni ere, bai, baina ondare hitza eta patrimonioa etzaizkit bat ere gustatzen hizkuntzekin, eta hain zuzen ere hori galdetuko nizuke. Gizarte erantzukizuna baldin bada, Espainia eta Frantzia garen bitartean, euskara ikastera derrigortuta ez daudenek nolabaiteko atxikimendua eta onarpena izan dezaten gure hizkuntza eskubideekiko, nahiko ondo iruditzen zait. Baina, esan duzun moduan, hau da, erantzukizun hori da, baita euskara ez dakitenek ere, eta erdaldunek, eta hori jatzait gustatzen. Ze nik gainera eta entzun duzuen, nik planteatzen dut euskara beharrezkoa dela. Aldarrikatu beharko genuke Euskal Herrian euneko bizitzeko euskara beharrezkoa dela, eta planteatu nahi nuke utopiaren bat non hori edo horretara bidean goazen. Eta gizarte erantzukizunak uste dut eta teori zabal ikusten duela, nik usten dizut euskara egiten, bai, eta biona da, asko gustatzen zait, baina zuk erabili. Ez dakit, ideia hori aurrera begira nola ikusten duzun? Bai, arrisku hori egon daiteke. Arrisku hori egon daiteke konzeptu horrekin, egon daiteken bezala hizkuntza aniztasunarekin, esan nahi horrezta bai da nik uste dexente dagoela, nola ulertzen dugun. Baina nik beste modu batean ikusten dut. Eta irutzen zait, erantzunkizuna eduki baldin badaukagu, asumitzen baldin badaukagu, gero horrek esan nahi du nolabait geure praktiketan koherente izango garela. Maila desberdinetan. Baina gure praktikan eta gure ardurapeko, nolabait ardurapeko gizarte arlo edo sistemetan, koherente eta izango garela nolabait aktibo, positiboki aktibo. Gaur egun nolabait badirudi borrok, guzti hauek ere simplifikatuz, baina badirudi nolabait gaudela euskaldunok, eta gure eskubideak aldarrikatzen. Gure eskubide personalak eta batzutan kolektiboak aldarrikatzen. Eta gero, erdaldungoa dago. Eta erdaldungoa horren barruan, badago nolabait hizkuntzarekiko atxikimendu bat adierazten duna, eta bide ematen duna, bide seme-alabak, edo beste gauza batzuk eginez, edo ibilbide bat hasten duna, edo badago beste erdaldungo bat, hortagona, ziaro at. Eta hizkuntza eskubidena ere, ez dakit, hola, ez duna ere, ez dakit, bai? Horri begira, neurri handi batean ere, ari naiz, horri begira, hau zabaltzerakoan, ez bakarrik, zurtet erantzukizuna guztiona, komunitate osoarena eta komunitate kide guztiona dela, baina bakoitza toki desberdin batetik abiatzen da. Eta orduan, erantzukizun horren praktikare desberdina izango da. Baina nolabait, nik planteatuko nuke hizkuntza eskubidea hitzaiten ari garenean, gehiago agian ere buelta eman daitekela. Eta planteatu, gaur egun, norberaren hizkuntzan hartatua izateko eta erlazio pribatuetan nahi duen hizkuntzan, erlazio pribatuetan hizkuntzan jarduteko duen eskubide personala, bai, baina horrekin batera, eskubide hori, baina horrekin batera, ondoan, eta pertsona horiek ere, nolabait, euskararen ekosistema soziala bermatuko duen
erantzunkizun komunitario batekin halako oreka bat topatzea. Bai, eskubide personal, nire hizkuntzan hartatua edo maila pribatuan gaztelaniaz, edo ketxuaz, edo ez dakit zein hizkuntzan, jarduteko eskubidea, baina kontzientzia batekin, eta kontzientzia horre dakarrenarekin, sozialki, euskara dala, eta gure komunitatea, gure lurraldea dala euskararen ekosistema, eta horrekiko ardura bat dudala. Horrek nora garamatza? Pausoka, toki eskora. Eta esaten ari garenean, funtzio esklusiboen printzipioa, esaten ari garena da, tokian, tokiko, eta maila desberdinetan, espaita gauza bera, altzon, edo algortan, edo barakaldon, jakin badakigu, baina funtzio esklusibotaz hitzaiten ari gara. Eta nik beste gauzatxo batekin lotu nahiko nuke baita ere, ideia hau. Eta hortik atera da baita ere. Eta inoiz herri bezala egituratzen balin bada, oso garbi dago nundi goazen, hori ere oso garbi. Baina beste nodo aipatu du, ez dakit Iñakik uste dut aipatu duela lehen nodo. Eta nodoaren ideia, azken finean pentsatzea, gure herria badala munduan nortasuna duen beste nodo bat. Baina nodo aurreratua, nodo berritzailea, nodo erakargarria. Eta nortasuna duna, eta nortasun hori badatorkiola ere hizkuntza euskara izatetik. Alegia, eta atletik edukitzeaz, baita ere, klaro, noski. Baina atletik balin badijoa eta Manchesterrekin partidu bat balin badauka eta han euskeraz agertzen balin badira ez dakit zein kartelak, hori marka da. Hori da gure nodo txiki honen marka, irudia. Eta hori ona da, oso ona. Eta hori bai nik usteet erantzunkizunarekin, diskursoarekin, eta bar lotu daitekena. Listo. Jone Mirenek zerbait esan nahi zuen, da gogorarazten dizuet, galderak idatzi eta azkeneko ordu erdia horiek erantzuteko dela, Jone Miren esan nahi duzuna, eta gero galdera zehatz pare bat baditut, benetan kasu zehatzetara etorrita. Ez, bakarrik, beste batzutan dena aipatu izan dute. Euren erantzunkizuna alde batera utzi gabe ere, nik uste gaztei buruz hitz egiten dugunean, hitz egin beharko genuke euren gurasoei buruz. Zen, klar, esaten dugu gaztek ez dute egiten, ez daki gurasok egiten dugun edo ez. Eta nik uste dut hor ere badagola beste gai bat, ez? Jarri dugula eurengan kriston presioa, nik esango nuke, presio nahiko handia, eta gero, klaro, bereik ari dira esaten eta gu zergatikan egin behar dugu. Gure helduk ez dute egiten, ez? Batzuk ez, segurazki gehienek, ez dute botatzen horrela, baina hori horrela da, nik hau esaten dut ama bezala. Eskolak zer egin dezake hor? Gero beste kontu bada, proaktiboa bihurtzeko, igual, hasi beharko nuke pentsatzen eta broma bada, baina, nahi badezu futbol taldean sartu, hitz egin behar dezu euskeraz, eta halako gauzak, ez dakit. Astakeri bada, baina, esan nahi dut, eskola zer egin dezake, nik uste dut eskola badu lana, baina baita ere, nik argi daukat, etxean lan handia dagoela. Eta etxea esaten dudanean, esaten dut baita ere, auzoa eta herria eta bar. Nik uste dut eskola kriston lana egin duela, azkenengo hamarkadetan, eta orain horrekin batera tokatzen zaigu beste batzu ere pila jartzea. Hoi da pentsatzen dutena. Nik hain zuzen ere horregatik nire lehenengo ideia, lehenengo diskursoan izan da hori, eta nire gurasoek ez duten jakin behar euskara, baina nik bai. Eta horri niri eskolak eman zidan erantzuna, nola,
Euskara etorkizunerako hizkuntza bat da. Beharko duzun hizkuntza bat da, zure gurasoek hautatu dutena, hau da, denak bideratu ninduen horretara. Horregatik nik planteatzen nuen, beharrezkoa planteatu beharko dugu, eta jakina, hain zuzen eren, esan dizuet, Amari galdetu nioen, nik enuen izan aukera ikasteko, baina orduan zuek ikastea nahi nuen, testu ingurua eman zidan, nire ustez hor, hombre, jakina egiten ez duen eta egiten duenaren artean zergatik ez eta ze motivazio dauden, jakingo dugu, baina egunen batean planteatu beharko dugu noiz helduko garen normalizazio hitza ezabatzera. Ze normalizazio hitzak peti azkenean eskatzen, eske lehena normalak ginen. Esaten dizuen, 82an Naranjitoren promozioan jaio den norbaitentzat, niretzat alegia, erantzuna beti da bera, eske lehen gertatu zen, eske zuetzen denean pasatu zen da, orduan eske nuen eta ez dugu eta baina hori noiz arte. Nik ulertzen dut, ados, egoera hori egontzen, bai, baina noiz arte, zenbat belaunaldi irauten du horrek? Eta barkatu, batzutan da, aipatzen ditudanean gurasoak, batzutan da, noski, euskara ikastea, bale. Baina, gero, hortaz aparte, nik uste dut leheno, Belenek aipatu du, ez, txikia izatearen balioa, esanet, ez dut esaten bakarrik euskara ikastea, esanet, pixka bat, erabaki dugun hori, gure umea bidaltzea eskola batean, zeinetan, euskaraz ikasten dan, eta guzti hori, niretzako hori lotuta dago beste balore batzuekin, beste pentsamendu batekin, beste ez dakit ikuspegi, denok konpartituko ez deguna, baina esanet hor ere sustratu badago, eta batzutan demanda izango da euskara ikastea, baina nik uste dut hor badaudela beste elementu batzuk ere, sakona, ez dakit, fondo sakonago batean, baina interesgarria direnak ere. Bi kasu praktiko, bat zure lan batean irakurri nuen, Jone Miren. Euskara nire lagunentzako frikia da. Hola esan zizun gazte batek. Eta atxeen aldia baliatuz norbaite galdera bat utzi digu hemen, beraz, pentsatzen dut galdera egiteko gogo asko zeukala. Xabi irentzat jartzen du, baina nik irigiko dute. Ze esango zenieke bi hitzetan, 12 urteko ikasle etorkin talde bati, euskararekiko jarrera egokia bultzatzeko eta euskara ikaskuntzan eta erabilera motibatzeko. Bi horiek horrezte ditut. Bueno, ni labur komentatuko dut nirea, hau esaldi hori entzun nuen ni, elkarrizketa batean, gazte batekin egin nintzen, bera Elgoibarkoa da, filosofia ikasten ari da, mutil bada, bertsolaria da, dantzaria da, eta niretzako izan zen halako flash bat, komentatzen ari ginen, nik gaina geunden hitz egiten bere lagunei buruz. Bere lagunei buruz, bera esan zidan, daukagu lonja bat, txoko bat edo dena delako, espazio, modan dauden espazio hori, daukagu, gaude, okerez baldin banago, 25 mutil. Lonja horretan. Dena mutilak? Bai, dena mutilak. Eta, eta nolakoa dira zure lagunak, ezak zer, tartean aipatu nun, eta hori euskalduna dira, bai, denak euskaldunak, dena dakite, baina, nik aitortu behar dut, ni naizela kuadrilla horretako frikia. Zergatik, bertsolaria naizelako, dantzaria naizelako, euskeraz egiten ditelako. Hau da, niretzako, elementu bat interesgarria gaur egun, berezia bihurtu daiteke, testu inguruaren arabera, hau da adibide bat eta hartu behar da horrela. Euskaraz egiten badezu berezia zala, berezia zara, ez? Eta antzadenez frikia hori esan nahi du, ez? Berezia, frikia batzutan zentzu negatibo batekin. Inork ez du izan nahi berezia, inortan, nerabe, gazte, bai. Eta nik uste hor dagoela beste hausnarketa bat, dela, hori, ze lantzen ari gehan, benetan, aniztasuna onartzeko. Hau da, egoteko eskoletan, herrian, auzoetan, jende desberdina. Bai? Osa, gazteak ere, badakigu, adin hortan, ze importantea da, hori, talde sentimendua, ez dakizer, ez destakatzea, baina ezke arazo berdina egoten da, mutil batek ez badu nahi futbolean jolastu. Ez dakizer, ez badu nahi, edo neska batek ez badu nahi, ez dakizer. Orduan, niretzako badago hor sakonean, eta igual ez da momentua ez eguna, baina ze gertatzen da, ez gea gai onartzeko, hori ez, desberdintasuna.
Orduan, klar, kontestu testu inguru batzuetan, euskeraz egiten duena da, el raro, el friki, bai? Eta orduan, klar, nik uste dut hor, hizkuntzaz aparte, beste hausnarketa mota bat dagoela. Bai, nik uste duela 2 urte izan genituen eskola iztun bilan Tolosan gaztiak, eta baien bai inguruan eta idei hori nik uste tatea zala. 12 DBH eraia doazenean nik uste hor markatzen zutela muga, gazte askok sentitzen dute, ja ez dela egoki euskara saritzea, arraro zarela, tokiz kanpo zabiltzala, sensazio hori badute. Horri nola hartu aurren ikusten eskolak baduela hor zer egin, ez? Hor argi dago, hizkuntzaren erabilgarritasunari buruzko hautemate batzu daudela, aurriritzi batzu daudela, eta horiek nolabait optimizatzea aldera lan egin daitekela. Eta aldi berean, nik uste, gazteen artean, gelako taldearen artean, harrera lantzen den bezala, talde kohesioa lantzen den bezala, taldean nolabait hizkuntzak erabiltzeko arrazoiak bilatzen jarditzakegu gaztiak. Guk ez dizkigu emango, baina nahiak igual bilatu ditzazkete. Horregatik, zentzua konpartitzearen norabide hortan, gazteenekin ere zentzua konpartitu behar da, eta haiek jarri behar ditugu zentzua bilatzeko abagunean. Baten batek galdetu dezak, eta hori ere eskolaren lan alda. Bueno, bi datu, bata da, nolabait, bi ez bat, kurrikulumen dago. Eta gainea, badaude arloak bere kurrikulun orokorrean, lehen esan bezala zenbait gaitasunen definizioetan hori agertzen da, eta zenbait arloren kurrikulunen ere bai. Beraz, euskarriak baditugu, proposamen batzuk ere bai, bihar ikusiko ditugu horietako batzuk, eta segurazki gehiago garatzen zehitu behar ditugu, baina espazioa badaukagu halako gauzak lantzeko. Iñaki, tukitza hartu nahi zenuen. Bueno, gazte hori friki da. Barkatu, atzeran nijoa urte batzuk, baina orain 20 urte edo 30 urte ez zinen frikia. Besterik gabe zuzenean erredaz egiten zenun. Punto. Punto pelota. Orain gutxienez frikia da. Joño, ez dakit erredapen bezala konsiatu ezakegun, edo ez, balorazioak bakoitzak egin ditza. Ez? Orduan, garbi dago eta aipatu duzuna, nire kasu horretan, netzako ez da problema. Hizkuntzarena ez da problema nire ustez, kasu horretan. Zer nahi duzu, zer horrek ere esan duzu, ez da futbola, edo kirola, edo ez dakit neska izanik zein estiloak erabiltzearen. Orduan, da taldearekin nola integratzen nahi zen? Taldearekin nola integratzen nahi zen, eta talde horretan nola ni neu sozializatzen nahi zen. Orduan, hizkuntza da tema bat, puntu. Nire ustez, beste gauza batzuk gehiago daude. Bueno, hori ez dut alare arazoa gutxitsi nahi, edo egoera. Eta gero, bueno, paiak erantzungo du, berarentzako da galdera, baina, bueno, aprobetxatuz mikrofonoa daukadala piztuta. Jartzen du, 2 hitzetan. 12 urteko... Ze esango zeniekete 2 hitzetan. 2 hitzetan. Bueno, 12 urteko neska mutil hori nun dago? Hori hasteko. Hernanin. Bale. Nik uste dut hor 2 gauza. Bat, 12 urteko neska mutil bati txaparik ez bota. Alperri data. Txaparik ez bota, alperri data. 12 urteko neska mutil batek txapa ez du zehatuko. Horren nik uste dut 2 gauza daudela. Bat, kurrikulunean barruan nik uste dut tema hori landu daitekela, ez dakit, esan ezan, inguru giroaren lanketa egin daiteken bezala, bai? Eta 2, espazioak. Hernanin badaude, euskeraz jarduteko espazioak. Bultzatu, lagundu, gurasoen bitartez edo zean, neska mutil hori integratu dedin, badakigu ez dela erresa. Baina integratu dedin, kirola dala edo aixia dala edo zean, espazio euskeraz jarduten duen espazio batean. Urte gehiagorekin, gauza gehiago. Xabi, zuretza zen galdera. Bale, lehenbizi frikiarena esankizunez edo por alusiones esaten dana. Neroni ere, bueno, badakitzein dan gazte altu hori, baina horretaz aparte Neroni ere kasu bera nintzelako jakina.
bai, aztertzeko adibidez nola den kasualitatez euskaraz egiten duena, biolina jotzen duena, ez dakiz egiten duena, eta sorkuntzarako lotura hori eta jakinmin hori aztertzekoa ez bairik gabe. Hori da nik esaten nuena saldu eta erosiko nuken hizkuntza horretan itxura oneko hizkuntza bat. Niretzat frikia izatea ez da ona. Behintzat ez badut nik nahi. Frikia izatea erabakitzen baldin badut, frikia izango naiz, baina euskara ikasteak eta euskaraz egiteak friki bihurtzeak nire ustez merkatuaren segmentu bat galarazten digu eta ez zaigu komeni. Argi esan da, orduan hori da nik esaten nuena, nola aldatuko den hori? Ba hori, ni desente bile naiz, nik itzaldi asko eman ditut eskoletan, minuzut koikili eredu hobea dela. Adibidez. Bai, gauzak simple esan da, baina hori beharko dugu azken batean. Nik neuk esaten nuen urte batean, parranda batean esan nuen planteatu nuen, jo, zema kostatuko esan David Bustamantek euskara ikastea. Olakon bat, olako txorrak ediren bat, eta horrekin ez dut ezer zehatzik esan nahi, baina ulertzen duzue, guretzat ez da ona. Baina irudia zaindu beharra dago, irudia importantea delako. Eta orain 12 urteko Hernanira etorri diren ume hoien kasuan, nik non dauden baino galdetuko nuke ere nondik datozen. Gai horretan oso normala izaten delako, normalean jadanik gaztelania hitz egiten duten umeek, Bai, pentsatzen du baietz. Hori da, zuzenean gaztelaniara jotzen dutela edo ez dutela ikusten, euskararako saltu hori bi hitz eskatu dizkidazuten, nik esango nieke ongi etorri. Basikamente, iruditzen zaidana da, eta askotan gertatu zantzait. Hala da. Etengabe, eskolara, benetan esaten dizuet, bi ume horiek, heldu bazaizkuezue dagoeneko euskarazko gune batera, lanaren ardia baino gehiago egina dago. Nik itzaldi pila bat eman ditut benetan, txapela irabazi nuenean, ibili nintzen, pare bat urtez, hainbat herrialdetan itzaldiak ematen amak ez daki euskaraz, zan izen burua. Eta kontatzen nuen, gure amak zergatik aukeratu zuen gu euskaldun izatea, ze zailtasun zeuden, nola erabakitzen zen hori, ni frikia nintzen, nik erakusten nizkien, itzaldietan, umei, nire argazkiak, nire bizitzako argazkiak, eta galdetzen nien, zuen ustez hor, zizkuntzatan ari nintzen. Eta jartzen nien, piramideetan, Egipton, hilabeti izan nintzen, da argazki bat. Eta orduan, arabieraz, ez ba, euskaraz, ikusten nola inguruak eragina daukan baino norberak erabakitzen duen, eta alako pistak emanaz. Eta orduan, 12 urteko jei, lehenbizikoa esango nieke gurasoi esaten nien iguala. Gurasoak etortzen zitzaizkidan itzalietara, eta esaten zidaten, es que estoy muy nervioso porque es que cuando tenga que ayudarle a hacer los deberes, ¿cómo lo voy a hacer? Porque claro, están en euskera. También que esaten, claro, porque cuando hay un tren que sale de Galicia a las 10 de la mañana y un tren que sale a las 11:30 de Barcelona, uno a 80 km por hora, el otro a 70 km por hora, ¿dónde se van a encontrar? El euskera es muy importante ahí. Egia da, azken batean, ze esan behar zitzaien, da nik hori esaten nien, zuek lanaren erdia egin duzue ja bakarrik hona etorrita. Behar dena delako zer, fedea, borondatea, gogoa, motivazioa erakutsi dute. Niretzat, benetako langaia da, nola lortuko dugu etortzen etzaizkigun 12 urteko ume etorkinak, guregana hurbiltzen ez direnak, eta euskarara hurbiltzen ez direnak. Bihar telpi buruz hitz egiten dizuete, baina ezagutuko duzu dagoeneko, pirritxek eta porrotxek telp metodoa oso ondo daukatela laburtuta bertxotan, Ainhoa Agirre Azaldegik bikain egindako bertxoetan kantu bihurtuta, bai? Eta esaten dute bertxoek, etorkin bat baduzu inguruan hurbildu euskaraz behintzat, zeren besta ulertuko duen euskara ez dela beretzat. Gehiago ezin daiteke esan 36 silabatan. Aurrera jarraituko dugu, galderak iritsi zaizkigu, berehala helduko diogu, hala ere beste aspektu batean gelditu nahiko nuke, gaur behin baino gehiagotan aipatu delako diskurtso baikorraren beharra. Ez diskurso negatibo hori, zailaren kontzeptu hori. Iñaki Biainek esaterako aipatu du ez, ibilbide bizipen da erronkei buruzko narrazio baikorra egin behar dela. Zuk ze esan nahi zenuen horrekin? Orain artekoak ezkorrak izan dira esaterako? Ez dakit orain arte ezkorra izan da, baina gaztei galdetzen baldin bazaia ze arrazoia dauden euskaraz aritzeko, normalian bai hasten direla, erabiltzen ez baldin badugu hizkuntza hilko da,
Eta aldi berean, ez erabiltzearen alako kulpabilizazioa, uste Xabierrek edo aipatu duena, alako gauzak badira bai. Eta bestalde, klaro, askotan ere, nolabait, hizkuntzaren alde egitekotan, egin izan deguna izan da, nolabait, joera aldarrikatzaileen artean, hizkuntza normalizazioan ditugun gabezien, ditugun problemen, oihartzun horiek askotan aliatu dira gure gazteengan. Orduan, hemen duela zenbait urte gere Inigo Fernández Ostolazak esan zuen bezala, 600 zahar bat problema pilo bat dituena baino nik Mercedes bat nahi godet. Orduan, gainea, esan nahi dut, hizkuntzen gabezien edo problemen perspektiba hori, perspektiba bat besterik ez da. Bestaldetik aurrera bideak badira. Euskarak ere aurreratu du, hainbat gauzatarako balio du, eta lehen jartzen nuen bidaiaren metafora horrekin, ez? Zen bidai proposatzen diogu? Bidai neke bat arriskuz betea, edo abentura bat. Bide urratzaile izatearen, bidean sufrituko duenaren diskursoa, edo bide urratzailea izateko aukera daukan personarena eta Sarasuak aipatzen duen hizkuntzaren jarraidura edo jauzi horretan urrengo jauzia emateko aukera daukana protagonista izan daitekena. Ikustet? Hizkuntz normalkuntza eragilea daude gaur hemen eta galdera bat nahi duenari erantzuteko usto pixka batzuk esaten zenunaren bidetik ere badoala. Entzundakoak entzun da, HN proiektua hizkuntz normalkuntza dena izatetik hiztun normalizazio proiektura joan behar ote? Ez nahiz ausartzen, baietz esatea, esan nahi dut, kontu serioa dela, hizkuntz plangintza, hizkuntz politika. Ni, laburra izateko eta igual baita ere, usteko bestei ez erantzuten. Nik uste bai igual nire percepzioa da, nik uste hizkuntz plangintza, hizkuntz politika, nik uste igual hausnarketa potente bat egin behar du batez ere kontuan hartuta hori. Azkenengo hamarkadetan ez bakarrik Euskal Herrian ere bai, baina mundu mailan emandako aldaketak. Nik uste dut hor, zerbait gehiago egin behar dela. Nolabait, txertatzeko aldaketa horiek. Nik hori esango nuke, hasi nahi zenean hitz egiten hori aipatu dut. Nik uste dut gaur egun ari garela diskurtso berri baten bila edo diskurtso berri batzuen bila, hain zuzen ere nik uste dut hor ez dalako eman egokitze prozesu bat, nire ustez. Nolabait, eta nik uste dut bi norabidetan, ez? Alde batetik gizarte mailan esango genuke orokorrean eta bereziki mendebaldean izandako aldaketak ez ditugula txertatu, eta era berean ere, gurean ere izandako aldaketak, nik uste dut ez digula txertatu edo jarri mundu globalean eman diren aldaketekin batera, ezakit. Hor zerbait, nik uste dut zerbait galdu dugula. Baina hor egokitze bat, nik uste dut ez dela eman, nire iritzia da. Nei beldur pixkat ematen dit, iztun nola esan du? Iztun normalizazio proiekturantz. Neurri batean esango nuke agian bai, baina beldurra berriz ere, ea ardura guztia iztun horrengan geldituko te da, nori da, gaztearen gana eske joango garen ardura ematera zuri dagokizu. Alde horretatik nik aldatuko nuke. Iruditze zait, gazteen gana ardura ematera jun baino egin behar duguna da bidea erraztu, bidea egiten lagundu. Eta horretan, zentzua konpartitzearena eta hainbat trebetasun garatzen laguntzea izango litzake eskolaren eginkizuna eta normalizazio planen eginkizuna. Alde horretatik, igual, gehiago gustatuko litzaidake formula jarriko bagenu hiztun normalizatuak sortzeko plangintza dela. Bai, zerbait esan nahi baduzu esan. Bueno, ez dakit terminoak ninguran ez da bedean sartzeko momentua den, baina, nik aipatu nahi nuke, nik kezka berezia sortzen dit hiztunak normalizatu nahi horrek.
modu batean edo bestean ulertu edo modu batean edo bestea ñabardura guztiak jartzea iruditzen zait, oso arrisku, edo oso handitan sartzen garela, eta konparazioa egingo nuke hizkuntz portaerak aldatzeko ahaleginetan gauden horrekin ere bai. Iruditzen zait, gaur egun oso zaila edo bintzat ondo pentsatu beharra daukagu, zeinek nola daukan legitimitatea edo dena delako hori hizkuntz portaera zuzentzeko bintzat hola ost gora eta bar. Nik kezka hor planteatuko nuke. Orduan, nik ez nuke horrela iztu normalizaturik kontzeptu modura, momentuz behintzat ez nuke onartuko, baina ñabardura bezala. Eta hor, gaur egun, oso pertsona oso gazte gutxik onartuko lukela esplizituki bere portaeraren inguruko jarruera zuzendu bat onartuko lukenik, uste gaur egun oso zaila dela. Gehiago da, bai bideak irikitzea, edo, berriro diot, motivazioaren inguruko errebizio bat egitea. Eta ez dakit asti daukagun, baina nik azken nahi nuke gogoratzea errenkan zera bat. Motivazioaren inguruko. Gogoratu? Ez, zera, iruditzen zait, uste badiazu, Sarasuaren hitzekin, ez bere hitzekin, asko sobeto esaten ditu gauzak, baina iruditzen zait, egin zuela holako sailkapena motivazioaren inguruan, hizkuntza bat, gurea bezalako hizkuntza bat erabiltzeko motivazioaren inguruan itzun, horrelako sailkapen bat niri izugarri gustatu zitzaidan eta iruditzen zait, bintzat iradoki zailea badela. Da, bat, fluxu motivazioa, aipatzen ari gana, etxetik nolabait gure arbasoen gandik jasotako hori, geuk erabili, eraldatu eta pasatzen dugun hori ez da geuria, baina gu jaso dugu eta beste pasatzen dugu, eta etxetik ikasi dugun horiek badakigu zertaz ari den, eta hori da bat, eta hori bada motivazio oso potente bat. Baina gaur egun gazte askok eta askok eta askok eta askok eta askok eta askok ez dutena, baina hori badago, beste batzuk bai. Bigarrena da motivazio pragmatikoa. Nik berriro lehen ere aipatu dut, iruditzen zait demonizatzen ari gala motivazio pragmatikoa, eta begiratzen baldin badugu azken, 30 urtetan eskolak egin duena izugarria da. Izugarria da zenbat eta zenbat gurasok eraman duen, kasuan bezala euskalduntzea euren seme-alabak, eta horietako asko, ez dut esango denak, ez da gutxagorik ere, baina askok eta askok bai zuten motivazio pragmatiko bat. Hau da, euren seme-alabentzat komenigarria zen euskeraz ikastea. Eraz, hori alderatzen ikuste errebindikatu behar dela eta indartu behar dela. Hirugarrengoa da balio itxatxia, balio erantzia ematen du euskerak pertsonari. Balio erantzia ematen du, eta horrela esaten du Jon Sarasuak, harreman mundu bat sortzen du. Eta hori da, pixka bat, Xabik aipatzen duna. Irikitzen dizkizu ate batzuk, eta bar. Badago beste bat, eta da, mundu berri baten ametsa bezala zeratzen du berak, planteatzen du, hau da, sartzen zaitu nolabait utopia baten barruan. Eta hau, nire ustez, bete-betean sartzen da hizkuntzekologiaren filosofiarekin. Sartzen zaitu munduko joera baten erresistentzia batean. Bazi joan, eta gu bagoaz zera erantzutea, eta bagoaz mundu berri baten ametsean geure hizkuntzarekin batera, ez? Eta osartzen da nortasunaren. Ni harrituta gelditzen naiz, harrituta gelditzen naiz. Gu gazte ginenean, ez dakitzuek, baina nik sensazio badaukat, gustatzen zitzaigula norbanakoaren identitateare. Ez zela helburua homogeneoitasuna. Esan edit, zerraitik ez errebindikatu taldetik nortasuna lantzea. Zerraitik ez hori, eta azkenengo mintzaren almena, hau da, ez ze plazer ematen duen hizkuntzak. Ordu, bost motivazio horietan, segurasko lortu beharko genuke aktibatzen neurri batean, baina bostak
gutxienez beharrezkoa dira. Nik ez nuke hor jerarkizazio... Iñaki, labur, mesedez. Zirei bakar bat motivazio, elementu motibagarrien zerrenda horretara gehitzeko, askoz gehiago egon daitezke, baina eskolaren eskutan egon daiteken elementu motibagarri importante bat izan daiteke arrakastearen edo lorpenaren motivazioa. Konturatzea, haiek ere gai direla, haien gaitasunean aurrera egiten nahi diela, eta horrek eskatzen du nolabait kontrolatzea nola egiten dugun zuzenketa, arkazgorriaren sindromea gainditzea, edo espilu beltzaren sindromea gainditzea, eta aldi berean haien aurrera bidearen kontzientzia lantzia, eta hortarako portfolioak edo sekuentzia didaktikoak lantzen ditugunean hasieran eta bukaeran konturatzen da, zer ikasiko dugun, eta bukaeran zer eta nola ikasi dugun, eta lako gauzak. Garatzen ari dien ikasketa prozesuaren kontzientzia. Iñaki Markorentzat dauzkat hemen 3 bat galdera saiatuko naiz biltzen. Motivazioz aditu zarete, eta hori esan nahi duela behintzat honekin, zein ordutan egiten dira sentiberatze saioak? Eskola orduan, jatorduan, eskola orduak ez direnetan, eta eskola ordutan egiten badira, ez duzue arazorik izaten zenbait irakaslerekin klase orduak galtzen direla esaten dutelako. Uste pixkat hori nola kudeatu, ari dela galdetzen, eta galdera zuretzat zuzentzen du. Bueno, nik eskoletan sentiberatze saioak ez ditut egiten. Orduan... barkatu, orduan ni neu hemen nahaztu naiz. Orduan zuretzak galdera izango litzake, zein da Portugaleten dagoen ekosistema? Eskerrak ez naizen erantzuten hasi. Eskerrak ez naizen erantzuten hasi. Zer egin gure moduko kasuetan, Portugaleteko ekosistemako kasuetan? Portugalete bezalako ekosistema batean. Zer egin? Portugaleten non dago? Euskal Herrian, ez? Orduan, Portugaletek bizi du, Irunek bizi duna, edo Errenteriak bizi duna, edo, ez dakit, beste batek bizi duna. Orduan, ekosistema osoa da. Euskerak, hizkuntza bezala, daukan ekosistema, lurralde ekosistema, Euskal Herria da. Gero Euskal Herria ditu bere azpi ekosistemak. Eta batzuk, esan dezagun, igatuagoa daude eta beste batzuk osoagoa daude. Ideia hori, berdin landu dezakegula oroar. Eta garbi dago, Portugaleten ere olako lanketa bat egin daitekela. Eta Portugaleten ere konzeptu horietaz hitzein dezakegula. Eta Portugaleten ere hitzein dezakegu eta hortaz jabetu eta hortaz jarduera batzuk bideratu eta lotu daitezke eta praktika batzuetara eraman daitezke. Hernanin zaborra biltzen da modu batean, Donostin beste modu batean. Kontzientziak egon daitezke, erantzunkizunak egon daitezke, geopraktikak desberdinak izan daitezke toki batean edo bestean. Bizi zaitezke Aralarren magalean edo bizi zaitezke, ez dakit, zer esan, Errenderiako papeleraren ondoan. Baina zuk landu dezakezu inguru giroarekiko, eta uste hori dano garbi daukagula. Inguru giroarekiko kontzeptu bat, ideia bat, pentsamendu bat, diskurso bat, eta gero zure praktikak desberdinak izan daitezke toki batean edo bestean. Portugaleten zentzuetan nik uste dut asko egin daitekela. Bat, diskursoa, eta diskurso hori hau, oinarrizko diskurso hau landu oroar. Puntuka bezala bertxotan ez dela egite eskatuko izuet orain ez gehiagi luzatzeko, Multimedia baliabideak erabili beharko lirateke gehiago? Gazteek beraiek bultzatutako blog, foro, txatak, euskeraz izateko erraztasunak jarri beharko lituzke eskolak, bultzatu beharko lituzke? Ja ez da ez, erantzun dago baiet. Zeinek esango du ez hemen? Ze orduan esplikazioa berari emango diogu bakarrik. Gauzak oso garbi. Nik esan dut, ruralarena bota dut zeharka, baina aplikatu denean, modernoa denean. Eta gainera hori delako martxan dagoena. Nik neuk planteatuko nuke eskola mailan antolatzen diren literatur lehiaketetan adibidez, hori ere txertatu beharko litzatekela.
bai? Edo eta egiten diren lanetan, ziberri da hezkuntza beharrezkoa izango dute merkatura ateratzen direnean lanean, Nola idazten da interneten euskaraz? Gutxi gora bera zenbat lerro eduki behar ditu paragrafo batek. Ez dakit, planteatzen dizuet horrela, baina, bueno, nik dudarik gabe. Ez dakit, imaginatzen duzue, ez dakit zen mendetan izango zen gurpila asmatu zuenak pentsatzen, eta hau erabiliko dugu ala ez? Iñaki. Bai, irik eskolan 20-rako sarrera. Eta egin lehiaketa hori bezalakoak, egin zea laburren lehiaketa 20 eta Twitter eta olakoak. Bat, eta bi, agian planteatu lehiaketa bat edo zera bat, eta igual agian Bersolai eskola zearekin, elkartearekin, ez dakit, kuanto kabron euskaraz jartzeko. Kuanto kabron. Esaldezu ezagutzen, kuanto kabron. Eta, ez, galdetu 14-16 urteko neskamutilei, kuanto kabron eta olakoak. Visto en Facebook, asko de vida. Belen Uranga, gazteleraren kriminalizazioa ematen da. Zergatik ez da kriminalizatzen inglesa modu berean? Are gehiago aberastasun bezala planteatzen da. Zergatik? Eta arabiera, urdua, ukraniera, zergatik ikusten ditugu etxai bezala? Bueno, gure aitak esango luke la madre el cordero, zerari, galdera hori. Gaztelania kriminalizatzen da, nik ala esan dut, horrela planteatzen duz? Hemen ala planteatzen du, ez du esaten zuk esan dezunik, baina planteatu ala egiten du. Bueno, nik uste denok dakigu euskararen kasuan planteatzen egiana, suposatzen dut, gaztelania edo frantsesaren kasuan, euskararen normalizazio prozesu baten baitan hitz egiten honen inguruan, eta gauza da, bi hizkuntza ofiziala ditugula, eta bueno, euskara nola baiteko plangintza baten bitartez gizarteak nola bait nahi luken lekua emateko bidean da euskara jarri nahi du leku batean, ez? Eta orduan harremanak sortzen dira gaztelaniarekin, baina egia da gaztelaniak hor egotean ez dagoela modu neutro batean. Hori zuzenduta dagoen zerbait da, eta gaztelania hizkuntza edatzaile, homogenizatzaile, agresiboa eta da. Hor ez dago inolako zalantzarik. Beharrezkoa da gaur egun, eta nik uste hor ez dagoela zeraik. Ingelesarekin zer gertatzen zaigu, zer gertatu zaigu, ez dakik gogoan dezen, baina dela ez da hainbeste denbora, nazioarteko hizkuntza gure lurralde honetan etzan inglesa, frantsesa zen. Eta nik uste hori astu egin zaigula. Bapatean, momentu batetik bestera, bigarren gerra ostean, estatu batuen plangintza zuzen bat martxan jarri zen, eta inglesa izan da mundu mailako lingua franca izenan dijoana. Eta oso denbora gutxian gauzatu den zerbait da. Nik uste gaur egun lehen esan detena, ez dut uste aukerarik dagoenik eta ez dut uste inork nahi duenik hori, bueno, ez dakit nahi duen, nik zalantza jarriko nuke, baina ez da posible. Eta hori onartu behar daukagu, eta hizkuntza ekologiaretik komunikazioa bultzatzen den bezala, onartu behar da eta ikasi behar da inglesa, baina ikasi behar da maila komunikatiboan. Punto. Nire ikuspegitik eta hizkuntza ekologiaren ikuspegitik. Punto. Ez da derrigorrezkoa mundu guztiko eta euskaldun guztiko eta Euskal Herriko pertsona guztiek ez dute zertan ikasi behar inglesa ez dakit advance bat mailan. Ez da beharrezkoa eta gu hori eskatzen nahi geha eta gizarte hori eskatzen nahi da. Hizkuntza ekologiaren ikuspegitik hori ez duke horrela izan behar. Hor sartzen den, baliabide ekonomiko eta pertsonal eta frustrazio eta gainerako guztiak nire ustez ez dute zertarako balio eta alderantzizko efektua sortzen dute. Dago lilura gain exageratu bat kultura horrekiko, ez komunikazioarekiko, baizik eta kultura horrekiko, irutzen zait. Eta orduan, aldiz, immigrazio torri berri diren hizkuntzaiekin oraindik ez dugu asmatu zer egin, nola jokatu, ez da asmatu. Egia da, badaude eskola batzutan, badaude esperientzia oso politak lantzen nahi dira, baina nire ustez garatzen nahi dira eskola bakoitzaren esku gelditzen da hori egiten. Ez dago plangintza, ez dago ikuspegi bateratu bat horren inguruan. Horrekin batera, beste hizkuntzen kudeak eta normalizatu zentzu presentzial batean, asko lagunduko luke
hizkuntzen jerarkia horretan, hausturak, pitzadurak sortzen da, irutzen zait funtseskoa dela, pitzadura haiek sortzea hizkuntzen beti ere, euskararen iraunkortasuna ez ziurtatzeko, eta eskaintzeko, nik esango Mercedes bat, nik ez dut nire seme-alabei Mercedes bat eskaini nahi, ez dut nahi konpetitu hizkuntza errusiera, txinera, ingelesa edo gaztelanekin, nik ez dut Mercedes bat eskaini nahi nire seme-alabei, nire alabei, baizik eta zer esango ez dakit kotxetaz, baina ez dakit zeiru bat, ose txikitxo bat, laguntzen ditena, eta ingurunearen ikuspegitik askoz ere nortasuna emango ditena, eta barrez. Nire ustez, eta nik aipatu den eskero gaztelaniaren kriminalizazioa nik uste dut erantzun argia da, ingelesarekin konparatu eskero. Ni orain ingeles hasiko banintzizketan, zuen erdiek baino gehiago kaskoak beharko zenituzkete, goizean ikusi dudanez. Erdiek baino desente gehiagok, baina gaztelaniaz egingo banu ez. Uste dut datu nabarmen bat dela, eta bigarrena bai, bada egoera diglosiko bat. Ez dira konparagarriak, nik ez dut esaten, orduan beraz, aldea sustantziala da. Beste gauza bat da, kriminalizatuko ezotenuken ingelesa. Nire ustez, gazteak adibidez, irratiak, berak, egin duen aldaketa eta ingelesera egin duen bidea euskarara ezintzuelako hurbildu, edo eta euskara gehiago eta hobeto egiteko nola etzekien nondik segi orain ingelestu eginda erabat, hori akaso kriminalizatu egingo nuke, baina evidentzia gehiago beharko nituzke. Eta besteekin, kurduarekin, ukrainiera, arabiera, egon. Oraingoz ez dira kriminalizatu, baina nik uste dut leku jakin batzuetan gertatuko dela. Azken batean, beldur hori sortzen zaigu handitasunaren aurrean. Eta orduan, honek planteatzen duena da, bale, arabieraz hitz egiten duen pertsona batek, ona etorri eta euskara ikasten baldin badu, horrek ez digu planteatuko inolako arazorik. Baina espaldin badu ikasten, noiz arte utzi behar diogu euskara ikasi gabe egoten? Horrek akaso planteatuko du krimen, delitu edo muga bat ezarri beharra. Beraz, hor aldea nabarmena da. Gaztelania denok eskura daukagu, ingelesa zuek hartuta lagin, I'm so sorry but that was not the case. Bueno, amaituko dugu ja, bere ala beraz, 5 minutu bakarrik. Gelituko dira, bakoitzari eskatuko diot orain zerbait esateko badu, zerbait esan nahiko balu, gehituko balu, txanda utziko dugu. Gaur pertsolarien similak erabili ditugu, eta azken agur bat moduko bat, Xabi, plazara. Eta nik neretik apuntatu ditudan esalditxo batzuk, hemen esan dutenetik, eta nire galba utxekoa dira, eta beraz, balio baizkizu hartu, eta bestera zaurrontzira bota, baina berzikatu. Alde batetik aipatu dena, eguneroko praktikaren garrantzia eskolan, eginez sartzen da ondoen. Euskara bizitzeko, beste hizkuntzak munduan ibiltzeko. Beste ideia bat. Ez egin beste hizkuntza batean, subsidiaritateen printzipioa, euskaraz egin daitekena. Euskaraz egin badaiteke, egin euskaraz. Eta gero gazteekin konpartitu, esaten ari garenaren zentzua, galdetu eurei, eskatu iritzia. Ni horixekin gelitu naiz, zozertarako balio bali badizue, eta orain bai adituak zozertarako gauzkagu hemen, beraz, nahi dezuenean hartu hitza, hartu nahi balin badizue, bukatzeko. Bueno, nik konpartitzeko idei horrekin, eta berriz ere programara ekarrita, ez? Norekin konpartitu, nik uste argi daula, normalizazioen normalmukuntza batzordetan gabiltzan onartian, irakasle onartian, familiekin eta ikaslekin. Familiekin bereziki importantia, iruditzen zaidalako perspektibak momentu batzutan igual urrundu daitezkela, eta familiek igual momentu honetan behar dutela ikusi proposatzen diegun nolabait zentzu konpartitu hori, eta ikaslekin ere bai. Kontuten hartu behar dugu gainea, datorren ikasturtean, oker espaldin manago, 13-14 ikasturtean normalkuntza proiektu berritzeko aukera daukagula. Orduan, irakasleen artean konpartitzeko momentu importante izan daiteke hori. Horrek eskatzen du gure diskursua bixat zorrozten joan beharko dugula bidean. Eta gure normalkuntza proiektu berrietan, 2014 aurrera garatuko dugun horietan, agian, arrazoia konpartitzeko motiboak egon daitezke ikasleen eta gurasoen esparruan. Bueno, ni bakarrik bi gauza, alde batetik eskerrak eman eskolari, orokorrean eskolari, ni Xabi ez bezala nik ez nun izan ez daukera eskolan jasotzeko euskera, eta nire seme-alabek bai, orduan,
ez dakit zorionak eta mila esker. Beraiek daukate aukera hori, disfrutatzen ari dira eta ni ere bai. Orduan mila esker egindako ahalegin guztiengatik. Eta gero, beste horrekin lotuta beste gauza bat, esan detenez, ni, Lasarte horiakoa naiz, eta ni, orain dela 40 piko urte jaio nintzen, eta nire lehenengo oroimena, Lasarte horia irudikatzen hizkuntz ikuspegitik, zan basamortu batena, nun gehiena zala erdera, eta gero zegoen irlatxo bat euskeraz, nola baita esateko. Eta gaur egun daukan ikuspegia, eta ni horrekin geratzen naiz, ez bakarrik Lasarte horian aplikatu daitekena, nik uste dut orokortu daitekela dela, kontinuum batena. Nire hori gustatzen zait. Orduan, Euskal Herrian baditugu oso zonalde erdaldunak, oso zonalde euskaldunak, eta nik uste dut lortu degula azkenengo hamarkadetan, eta hori da ni daukan irudia, nirea da, nolabait lortu dugu kontinuum bat osatzea. Ni gutxienez apurtu dut txikitan neukan irudi hori, nolabait ez bi komunidadena, baina bai bi munduena. Eta irudi hori apurtzea lortu dut eta neurri handi batean zuei esker. Beste inork esan nahi balu? Eskolak ez dut dena konpunduko, hori lehen esan dut, garbi daukagu, baina eskolak badu zer egin aukera handi bat. Uste dut eskolak hartu dezakela lidergo jarrera proaktibo bat, azken finean euskararen inguruko diskurso berritu bat, diskurso berritu eta indartuago bat zabaltzeko. Uste dut hortan egin dezakezuela. Egindakoaren bidetik urrats berriak emanez. Besteik. Gauzatxo bat, bakarrik. Hasierako nolabait, ideia berbera karri nahi nuke amaiera da. Euskararen kasua, euskararen bizipena, euskararen erronka, euskararen poza, euskararen guztiok daukagun hau, ez gaude bakarrik munduan, munduko parte gea, eta iruditzen zait eskolak egin beharko lukela egiteko gai dela kokapen hori. Oso importantea iruditzen zait kokatzea euskara munduan, baina ez da erretorika hutsa hau, ez da hitz hutsa. Munduan gertatzen ari denaren zerbait da, eta munduan oroar gertatzen denaren aurka dijoan zerbait da, eta hori izugarri ona da. Euskal Herrian gertatzen ari dena, izugarri ona da, oztopoak oztopo, eskola nekatuta baldin badago ere, edo eskola bizi berritze bat behar baldin badu, edo dena delakoa, edo guk, iztunok, batematek zerbait emateko esperen baldin bagaude. Euskal Herrian gertatzen ari dena, izugarria da munduan, munduko joeraren kontra dijoan zerbait da, eta pizgarri izan daiteke munduan, komunitate asko daude guri begira. Eta horrek berak aktibatu beharko luke zera. Eta orduan, euskaratik mundura, mundutik euskarara. Nei beti erakutsi izan diate bertsolariak izan behar duela azkeneko hitza, beraz ez nuke gero nik hitza hartu nahi. Bakarrik gogora badakizu ondo, bihar ere beste jardunaldi bat izango duzuela, hiztunarengan zentratuta, diskurtsoagan baino gehiago. Eskerrik asko hurbildu zareten guztioi, galderak egin dituzunei, entzun dituzunei eta beste bertsolarik esaten zuen bezala euskaratik eta euskaraz jarrai dezagun. Xabi, zure azkeneko hitza. Eta nik lehenbizi hitzez, espero dut inori minik emanez izana, niri behin galdetu zidatenea eskola zer zen niretzat edo ikastola hain zuzen, eta erantzun nuen nire ama euskalduna dela. Eta hain zuzen ere horrela tratatu nahi zintuztedan gaur, ama bati batzutan bronka egiten diogu, sesioa, kexatu, zergatik apuntatu ninduzun pianora ere bai, baina hala hartu nahi zintuztedan, maite dudalako eman didazuena, baina beti ere izaten dugu kexa hori. Eta amaitzeko, bapatean baino, burura etorri zait aspaldi duela 4 urte bertso batzuk egin nituela, denbora oraintxe apurtu behar dute, baina egin nituela ama eta seme baten arteko elkarrizketa, hizkuntzei buruz. Hegoaldeko eskoletako hizkuntzei jarriak, eta honela diote. Ama ni zergatik naiz bi hizkuntza lasai hitz egiteko gai,
Elebidun egin nahi baitzintudan unai, munduan ibiltzeko kontenteta alai, gaztelaniaz eta euskaraz ere bai, zuretzako onena baino enuen nahi. Ama larrezote da bi jakin beharra, aski da bakarra, unai bihurrezazu hizkuntza txamarra, saiesteko elurra edo kazkabarra, bakar batezote da aukera kaskarra, hobe hartzea xira eta forro polarra. Ama ez dut euskaraz egiten tarteka, kostatzen zaiteta, pentsa hizkuntza dela zure bizikleta, astero eman ezik dozena bat buelta, gero ta urrunago izango du meta, erdoldu egiten baita ganbaran gordeta. Jonek soilik erdaraz ikasten du dena eskolan barrena, haren amak harentzat nahi zuen onena, baina aukeratzean hizkuntza urrena, ondo pentsa bezala zer den nahi duena, ez baitu aukeratzen bakarrik batena. Lau euskaldun eta bi erdaldunen juerga, zein da euren jerga, erdaldunak ezarriz bere hizkuntzerga, euskaldunak ezin du berea kontserba, baina benetan galdu nahi duguna zer da, manera onak edo euskaldunon berba. Eta azkena? Guztiok bi hizkuntzak ikasi ezean, gu bionantzean, biak dakizkigunok geronen etxean, ez dugu aukerarik izango hitzean, eta hasiko gara erdara utxean, aurrekoaren lehen hitza aditzean, aurrekoaren lehen hitza aditzean.